Ez dieton espenik emango tximetatik alduta ere. Hobeto pentsatu, Minerva. Gustatu nahi ez. Rogeliok Lupita maite du. Bere zorion bide da. Eta jakizu orain Lupita Altagraziaren laguntzailea dela. Bai, atzo erretxinarena. Eta bere dirutzak babesten du. Bueno, ala izanik, hobeto pentsatu beharra dago. Altagraziak ez du merik, eta neskame hori hain begiko badu ba. Baliteke atxoak duen dirutza. Oinordetzan hartzea. Eta orduan, onartu egin beharko dugu gure semeaz kondu egingo dela. Lupitarekin. Zu bai traidorea, Minerva. Lasai zaitez, Hilda. Gauzak aldatu egin direla ulertu behar duzu. Gauzak aldatu dira, bai, baina Guadalupe ez. Neskame marizikina izango da beti. Ja ez, Lastana. Esan dizut Ribera Largunaren laguntzailea dela. Gainera, Salomon emakume horren esku dago. Nire senarraren hartzeko duna da. Ez dizut barkatuko zuri eta Salomoni, memela hori nahiago izatea. Lasterarte. Lasterarte. Ez itxi aterik! Zer nahi duzu? Lotxagabe horrekin egon nahi dut. Guadaluperekin. Esaiozu Hilda hemen dela. Lupita, Joana da. Gezurra! Babestu egin nahi duzu besten moduan. Datorrela edo neu jango naiz bila. Zerbitzari mainontzi horrek ez dit nire maiteak enduko Rogelio neurea da. Zer jaso da, Estefania Andrea? Handerin honi, antzadenez, kolpetik aztu zaio zer denez ibide honekoa izatea, eta garrasika sartu da hau merkatua bailitzan. Izango ez daba merkatua, Lupitaren moduko jendilajea bertan bizidata. Poliki, txikita, urrunegi joan gabe. Kontuz berbokin, Andereño, ez duzu nire iloba irainduko. Guadalupe! Eman ba aurpegia! Inor bazara egida zu aurre! Geldi hortxe bertan! Hora! Ez zaio defendatzailerik falta! Txakur txepela hueren eskamiaren alde! Txepela? Zure gaineko aize epela! Nahiko ez urgezurren zunditugu! Txotxolinalakoa! Ai! Askatu! Lagundu ba! Askatu! Baina lagundu! Ai! Altendu bestia txarra! Txakur denganinoa! Txakurralakoa! Eta ez itzuli ona! Eskerrak hemen zaudeten, agurrezateran entorren. Lastana, Monterreira zoaz? Egun batzuetarako bai, Minerva. Gero Frantzia aldera joan nahi dut. Zure semeak egin didan mespretsua aztu beharra daukat. Lastana, eman denbora pur bat, berak ere... Ez diot berriro maiten ezan erregutuko. Ez kondadila mutur zikin horrekin. Ez du besterik merezi. Madarikatua bikote hori, zoritxarra opadiet. Modu hobean egin berba. Ez gero nire semea iraindu. Bai da. Zeure intereserako neskamearen alde zaude? Oker zabiltza. Badakit Lupita Núñezekin Rogelio zoriontsu izango dela. Bere biziko errakuntza litzateke zurekin ezkontzea. Oso emakume hotza eta bihotzkabea zara. Entzun ondo, Salomon! Ez dizut entzun beharrik! Ongi bili! Ederra omen da, Frantzia! Baina... Ea luzaruan geratzen zarenan!